ni Andoni Gerrika Etxebarria naz. Gerrika Etxebarria goiri zelaia. Amaren abizina be interesgarria dela uste du. Horregatik bizek esan gure dudaz. Seminarioa joan nintzen, 57an. Neu soldaduzkan nengoan. Soldaduzkan. Santo Domingon. Eta artera hau, neure bokazioa edo aztertuta neunkan. Eta erabagin eban, 20 urte eginda, seminarioa joatea, abadi izatea, erabagin eban. Perantierra, orduan seminarioa joaten ziren 10 urtegaz. 10 urte batxilerra egiteko 10 urtegaz joaten ziren gehienak. Eta batzuek, lantzien batzuk joaten ginen nausitan. Edo 16, edo 17, edo 20, edo urte gehiago. Mikel Zarate joan zan, ni 57an, Mikel joan zan 54an uste dut. Lontzo Zuazaga-Martikorena naiz ni. Eta 1953an jaioa. 11 urteko nintzela, etorri nintzen Gamisetik interiora, seminariora. Ni txikitandik oso eleizkoia nintzen eta religiosoa. Gure familia oso religiosoa zen. Eta monagiloan enbilen 8 urterik. Eta gainera, urteareetan, Joamari Uriarte filosofiko ikaslea zen Biturizeko seminarioan. Eta etorten zen Gamisera ezpata dantzan irakasten guri. Eta gogoratzen azondo, ni 9 urte neukazala, Joamarik ezauztan, zu Lontzo eta abade izango zintekez. Eta herriko parrokoak berak eta maixuak ere, gurasoei esan eutzen. Honek ikastera joatea komen izango litzateke Lontzo, eta parrokoaren bitartez, abadetzarako bidea urratu neban. Lontzo Karina ezagutuko eban nik baino, baina nik ezaguten eban 57an. Ni sartu nintzen, berantzia zutinosuna izanez, sartu nintzen 57ko kursoan filosofiara. Eta han sartu nintzen Mikelen kursora. Mikel, Anton Linaza, Jose Mari Irasola, Juan Gelusio Goioaga, Nicolás González Pinto, kuadrille guztiorik. Mikelegaz bizok nauzilak ginala, alkarregaz hartumun asko eta ugariak eukiken duzan. Eta orduen ni seminarioko denporan Mikelen lagun haundi egin nintzen. Eta ezagutu neban bere ama, bere amama, bere anaiak, bere etxea, eta dana, Mikelegaz, bera zanagaz ganera, zabala, dana zeunkan eskuan, eta orduen hartu emon haundizako ikikun duzuen alkarregaz. Ezan beste bat izan, ez, inora bez, aparteko bat izan zen. Seminarioan sartu barritan, 1955an, ezagutu neban Mikel, bera seminarioan dagoen, seminario txikian. Eta han ezagutu neban Mikel, eta hasierarik eukien duen hartu emona, ze beti Euskal Munduko zaletasuna geunkan txikitandik. Eta Mikel apartekoa zan orduen be, klaro. Ze danear izan behar eban, aurrerengoa. Pelotaka, edo harinarinka, edo futbolean, baina eurretik ibili behar geban.